Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera. Izan altzineten atzu herri urratzen, espero baino gualdi hobearekin, festa giro ederra izan zen senpereko lakuaren inguruan. Olat Salvador, Dupla Espalak, Suneko, de Mirabe, Karena, Maskak, Pielete, Mar de la Sarte, Maialen Artzaius, Miren Artetxe, Patxiriar, Aitor Zerbiar, eta sorpresa bezala, Pantxo eta Peio, plan ez dino bea. Musika honaz gain tokiko gunea. Aurtengo berrikuntzetako bat izan den hori. Jatekoa eta edatekoa tokikoa eta kalitate honekoa zen. Inguruko etxaidei zuzenean erositakoa. Beraz bai, sekulako festa eguna izan zen atzokoa. Borrokan, utxiaren kontrako rikak dordoka, atera punxa, litroka, emekiko azikartzen arroka. Ta zenbat gau, egon garen, zeru adi, galdetzen jakin gabe, erantzuniko... Festa bai, baina erizainek ajea sendatu dezakete? Ze uste duzu, Ze gaur erizainen mundu eguna da. Munduan zehar lan hori egiten duten erizain guztiei omenaldia egiteko asmoz sortutako eguna. Beraz, hemendik eskerrik asko erizain guztiei. Egun honetan urtero gai nagusi bat aukeratzen du erizaintzaren kontseiluak. Aurtengo honakoa da, gure erizainak, gure etorkizuna, erizainak zaintzeak ekonomia indartzen du. Pamela Txiprianok erizainen nazioarteko kontseiluko lehendakariak gaia zergatik aukeratu den azaldu du. Bere hitzetan, erizainek erronka ugariri egin behar izaten diote aurre. Fisikoak, mentalak, emozionalak eta etikoak. Eta ezinbestekoa da, erronka hori aurre egitea haien osasun orokorra sustatuz. Gai honek aukera bat ematen du lehen lerrora, irtenbide bideragarriak ekartzeko. To let go, but if you never try, you'll never know just what you were. Lights will guide you. Esan dugu erizainen mundu eguna dela, baina zergatik aukeratu zuten egun hau zergatik maiatzaren 12. Florence Nightingale, ingeles erizaina, erizaintzaren aitzindaria gaurko egunez jaiozelako. Nightingale gazte-gaztetatik nabarmendu zen matematikan eta ikasketak burutu zituenean estatistikari buruzko ezagutzak epidemiologian eta osasun estatistikan aplikatu zituen. Royal Statistics Society Britaniarrean onartutako lehen emakume izan zen. Erizaintzaren profesionalizazioaren oinarriak ezarri zituen eta 1860an bere erizaintza eskola Londresko St. Thomas ospitalean ezarri zituen. Horrez gain mundu mailako ospea lortu zuen gerrako zaurituei laguntzeko egindako lan aitzindariarengatik, bereziki Krimeako gerran. Une horretatik aurrera lanpararen dama bezala ezagutu zuten, bere pazientea gertatzeko lanpara batekin gaueko txantak egitenko zion ohituragatik.
Baina maiatzaren 12 izan da beste erizain ospetsu bat aipatu behar dugu. 2008ko maiatzaren 12an erizaintzaren egunean hil zen Irena Sendel. Varsoviako getoko aingerua Senderren bigarren mundu gerran, Senderrek 2000 mundu gerran, 2005 hor judu salbatzea lagundu zuen erizain izan zen. Osasun zaineko kide gisa, Irenak eta bere lankideak getoan sartu eta ateratzeko aukera zuten naziek baimenduta. Tifusa gerraldi batek haiei eragingo ote zien beldur zirelako. Egoera horrek irauntzuen hilabeteetan hasi ziren sendagaiak arropa eta biziraupenerako era guztietako objektu erabilgarriak getora sartzen, lanerako beharrezko material gisa kamuflatuta. Eta gaixo zeuden umeak patata zakuetan sartzen zituen, hilkutxetan, kaxetan. Gainera, Irenak ez zuen aurro horien benetako izenak eta nortasunak galtzerik nahi, eta artxibategi bat eraiki zuen historiak hantxe bilduz. La crudezza della bestialità più dura che fanno vergognare l'indifferenza e la paura. In una Varsavia, sotto la solita guerra oscena, la storia di un ghetto fu cambiata solo da Irena. Una storia di coraggio che deve essere ricordata. Azkenean eman espazioten ere 2007ko bakearen Nobel sarirako hautagai izendatu zuten. Hala ere, Nightingaleekin batera Sender historiako erizain ospetsuena dela esan genezake. Nik Nobel sarirako izendatua izan zen beste emakume bat aipatu nahi dut, Nelly Leoni Sachs alemaniarra. Baina kasu honetan bai, berak lortu zuen saria. 1976an literaturako Nobel saria eman zioten. Gaurko egunez hiltzen Leoni Sachs, 1970an. Saria lortu eta soilik 4 urtetara. Alemaniarra dela esan dugu, baina Suediako hiritar egin zen 1940 urtean, nazismotik iesi bertan babestu zenean. Horregatik, bere lanak judutar literatura tradizioan oinarritutako poesia eta dramak izan ziren. Obra nagusiak honakoak izan ziren Heriotza egoitzetan, Izar desagertzeak, Iesa eta Metamorfosia edo bizirik irtenen bila izan ziren. Biziak eta hilak egiten dute hau, biziak eta hilak eguna eta hau, biziak eta hilak egiten dute hau. Eta literatura zari garenez, zorionak Angel Erro. Gaurko egunez jaio zen Burlatako idazlea. 2002ko poema hau berreskuratu dugu ospatzeko. Hilkorra ez banintz, ez panik inoiz baiti xilduko naizela. Enuke zertan mintzaturik. Hemengoa ez banintz, hain hemengoa nola odei gris errariak, ez nuke zertan euri hemen. Gizona ez banintz, eta alaretasuna ez balidate ukatuko, ez nuke zertan nabarmendu. Ezko ez banintz, erantzun guztiak ez banitu zapuztuko, ez nuke zertan galdeturik. Baina efemerideak alde batera utzi eta gaur landuko ditugun gaiak orkestu beharko ditu. Alaia Bilka gure kolaboratzaile berriena ere gurean izango da, euskal musikaz hitz egingo digu. Badakizue, Alaia Bienan bizi dela eta gaur bere ikuspuntutik zapalkuntzaz, askatasunaz eta testuinguru horretan euskal musikak duen garrantziaz hitz egingo du. Josune Belez de Mendizabalek honakoa esan digu. Gaurko gaia azelerazioa, errevoluzioa izango dela. Berarekin beti gabiltza aztoratuta gai. Puri-purian tartean, telesail eta filmen gomendioak emango dizkizuegu, Imanol González Gurrutxaga zine zuzendariarekin batera. Eta orgasmo sortzaileekin edo hobeto ulertzeko jartzungo sortzaile taldearekin ariko gara haien proiektu ez. Entzuleok, badena prest dugu, maiatzak 12 ditu gaur eta asteleena da ongi etorri guztioi bigarren kafera. Naiz irratian zarete. Zuekin June Romate Tibarguren egunon. Egunon. Alpiat reberrarekin. Astelenon. Egunon. Zuekin Goiuri Ezeizarandi egunon. Hello, hello, hello.
Eta hizketan ari zaizuen hau Inigo Asensio Lurbide. Gaur bigarren kafeak 977 du, goizak 10:18 maiatzak 12, gu 3, Laister 4 izango gara, ez dakit alaiak badakien maite duta eskatuko diogula, baina bide batez ari gatzaio esaten, eta urrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko asmoz etorri gara gaur astelenari, beste, asteazken itxura hola, June, esan dezakegu gehiagiari naiz astelen hau disimulatzen? Nik uste dut zu baietz, beste igual ni behatzuek naiz, badaukagula astelena, baina, vale. lasai. Zu jarraitu horretan, eta hola nivel kontagiatuko zaituztet, ez? Hori da. Ongi etorri guztioi izan da bezala, naiz irratian zarete, bigarren kafean, egunon! Don't telegraph your passes, you'll end up with molasses. Goizeko 10:20 eta bagoaz maite duten tartearekin, baina hementxe gure txatean ere baditugu dagoeneko gorkak bota dizkigunak. Egunon, zer moduz, nire maite duta da Gasteiz, zederra poesia eta 3 orduko emanaldia. Jo, ez dago, eskita goizen kainonera. Zara kainon? Ez taberna baten izena dirudi, ez? Bai, baten dut. Joango gara kainonera pizza batzuk? Garagardo ondia jartzen dituenak. Kainoiak. Baliteke, baina ez dakit. Kainonera, joango gara kainonera pintxoa jatera? Ez, badu izena, taberna izena. Bai, baduka. Non da lagunak, kainonen? Izan daiteke, argituko digu Josune Belez Mendizabalek segituan hau. Izan daiteke, bai. Baina badakigu Gasteizko taberna bat dela? Taberna bat izatekotan Gasteiztarra dela. Gorkak sortu digu hemen mezu sorta bat eta dena interpretatu nahian gabiltza. Beraz, ezin dizut esan, zer den, baina uste dut Laister hau argitzeko moduan izango garela. Eta Gorkak dio, berriari, Gorka, alaiari, gustatzen zaio bulego, segituan erantzungo dizu berak, baina alaia zatoz gurera maite duten tartera, hortxe dago lotxatuta, torri, zatoz gurera, eta segituan argitu barko da. Segituan konturatuko zehaztela batez ere kamarara behiratzen. Bulegoren kamisetarekin daukagu. Kamiseta ez da kamiseta hori. Barkatu. Beraz, uste dut bai dela bulego zalea. Bueno, badakigu, kontatu zigun pasaden astean. Ari gara hemen egite, izangote da edo ez da izango. Ez, berak esan zuen, aitortu zuen mikrofono horrean, badela bulego zalea, eta gainera kontzertuan egontzela udaran, beraz, badakigu baiet Gorka, ez dakiguna da, zu baino zaleagoa ote den. Agian egin beharko dugu trivial moduko bat, eta bulegoko abestien letrekin, eta sekulako nor gehiagoka, leia bizia Gorka eta Alaiaren artean, jakiteko, bietako nor den bulego taldearen zale nagusia. Bai. Nik uste dut ez dagoela zalantza handirik. Ze, Gorka da, bulego zalea, baino Gorka da euskal kultura zalea. Hori da. Baina bereziki bulego zalea da, Bai. Hori da. Behin Madrilen kontzertu batean kuintzitu nuen ikan, bai. Begira, hori, urtxe. Alaia, zein uste duzu dela bulego zalegoa zu edo gure entzule Gorka? Urbildu mikrora, lasai. Ni uste dut baietz. Zu gehiago. Bueno, hombre, puntuak ere ematen ditu, ez? Hemengoa ez izan eta hain bulego zalea izateak nik uste dut agian Gorkari horrek irabazten diola. Nik egia da Gorka ez du dela inoiz ikusi bulegoko sudadera urdinarekin. Eta Alaia bai. Beraz, momentuz, gure apostu bat egin beharko bagenu, hemen bigarren kafean, gu
alaiaren zaletasunaren aldeko aposto egingo. Bua, gauza desango dizute. Nik ikusten dut hemen. Nor daki gehiago bulego taldeari buruz edo nork izen bat asmatu behar dugu ona, lehiaketa bat, alde batean Gorka eta, baino, behar dugu jantzi, Tomas Lizarazu aurkezlez, hola pixkate, traje urdin batekin edo. Ados? Traje urdin edo bera ekarri, egitea aurkezle moduan. Hori. Bale, bera ekartzea, bale. Bera aurkezleen aretan jarri behar dugu erdian. Bale. Uste horrek emango ligera. Eta hori... Iritzet planazo bat. Benetan? Bai? Saio polita, zeteke. Proposatuko diogu. Ados? Bai. Bai? Goiuri dago pikatuta hori. Pikatuta. Josune Belez de Nik Mendizabal. esaten ditut gauzak eta gero esaten dituzue. 5 minutu beranduago... Polita jarrita. Polita jarrita, nik esan dudana. Pero a ver, zuk ez jarri Tomas traje urdin argi batekin aurkez lanetan? Ez, baina trivial modura jarriko ditugula bata bestearen aurka beraien ezagutzak neurtzeko, eta hori dena esan dut. Gero zuk egin duzu, horrela jarri diozu, laxito bat. Zuk badakizu zergatik ez zizuan entzun, ezta? Ez zaizulako interesatzen. Nik bai. Ez zaizulako interesatzen bat ere ez, nik... Osea, nik banengo zu bezala eserita hor. Lasai. Ez nago lasai. Programa beste norbaitek idatzen duen bitartean, hemen Josuneren audioa jokatzen duen bitartean, preskutxan beste musika bat daukan bitartean, akasotzen oketen antzongo? Ez. Bale. Pikati alako hori. Zure aitzakia. Josune Belez de Mendizabal, egunon? Egunon! Aizu, lehenik eta behin, goizean Gorkak esan du joan zela Kañonera. Kañon Gasteizko taberna bat da? Hori da Cañón del Colorado. Ez. A ver, Cañón ez da taberna bat. Ez da edari bat. Zer da? Garagardo bat edo doblia eman. Oye, por cierto, doblemente Bai, hori eren ere errua da, baina, claro. Bueno, es que Goiure lasai dagoenez, igual, claro, Iñigo Asensio... Jupora hartzen, osea... Ez ba. Inundik inora, Iñigo Asensio, mesedez. A ber, kañoia da kañoia. Kaño deitzen zaio erderaz, eta da, bi eraikinen artean dagoen bidetxo hori. Osea, bi eraikinen artean dagoen pasillo antzeko zerbait. Bai, patio... Entzuten diazue? Bai. Bale, bai. Ba hori deitzen zaio kainoa. Vale. Jo, ba. Egon zen, nik ustet, Gorkak idatzi zidan eta kontatu zidan, eta bidali zuen irudia eta zagitzer, poetak maiatzean egitarauaren baitan, ekintzaren bat, edo jardueraren bat. Eta dia oso leku politak duela urte batzuk errekuperatu zirenak. Berez, hor daude, eraikinen artean, baina zainduta daude, loreekin, batzuk dauzkate, nik uste dut katuen eskulturaren bat edo badagola bertan ere, bai, oso estuak dira, baina, bueno, gero ja, argitu beharko digu Gorkak zer egin zuen bertan, baina kainoak hoiek dira. Bueno, beraz, izena izan da hobea, izena ez barkatu, azalpena izan da hobea, gok taberna, xistrin bat irudikatu dugu, baina berez, taberna izen polita da baita ere, ez, Josune? Bai. Vale, horrekin geratu zerbait asmatu duzu, adi ez ote duen norbaitek hartuko zuen ideia eta sortu olako taberna bat. Gauzat esango dizuet, urrengo baterako proposamen badaugat zuentzako, ez da bai da modura, ze guk lagunen artean, bueno, nera beginela, pentsatzen genuen, etorkizunean taberna bat jarriko genuela, herrian. Erabaki genuen izena, eta erabaki behar genituen, gure tabernaren horrela elementu, ez dakit, beste tabernengatik desberdinduko gintuzten elementuak. Zarduan, bakoitzak proposatu zuen elementu bat. Gustatuko litzaidak egunen batean, zuekin egitea zerrenda bat, zuei ze iruditzen zaizuen, zer eduki behar duen taberna batek, taberna perfektua da. Daukat gauza bat bai edo bai, baina beste bat. Ez da bai da egunerako. Baita nik ere, nik badaukat ere bai zerbait buruan, eta... Horreak ingo gauza bat behar duena. Horrerapen bat egingo dugu? Bale, nik oso argi daukat. Komuneko krisketa sistema, ona. Bale. Nik irortan jarriko dut. Komuneko papera. Bale? Bale, ni esaten egin zer ez duen behar, eta da futbol partida duen ero telebistan futbola botatzea. Eta gutxiago volumena jarrita. Hurrengo batean garatuko dugu gai hau, eta sortuko dugu Euskal Herrian taberna batek, bueno, ez du zer den Euskal Herrian izan behar, baina, tira, gure Euskal Herrian kokatuko dugu, beraz, Euskal Herrian taberna batek behar dituen elementuak taberna perfektua izateko.
beste baterako gaia. Ondo iritsi zait. Bai. Beraz, entzuleek txatean, WhatsAppez, Instagramez, edo uso mezulari bidez bidali nahi badu entzuleren batek bere proposamen zerrenda, gu jasoko dugu eta osatuko dugu tartetxoa. Ados, beraz maite duten tartu Bai, enten, bai. ni galduta nago, Alaia joan da maite duta kontatu gabe. Ies egin du? Ies egin digu. Josunek oraindik ez du ere maite dute esan. Norbait maite dut. Ni harrapatu nauzue gaieta bat jaten justo, klik eman diozu eta. Gorkak baitu egin du bigarren kafea. Imaginatzen Gorka esaten, se sienten todos! Bapatean sartuko dugu audio bat, Gorkaren bertso bat. Eta bapatean Barka idazue. ikusten nola baitu egin duten bigarren kafea. Bai. Orain Gorkak esango du Bidelapurrak ere bere talde favoritoa dela, eta aturriten ezin dela berak gehien maite duen kantua. Hortarako gai ere ikusten dut ez pentsa, Bueno, tira orduan maite duta, June, prest daukazu? Bai, ni ditut bi oso txikiak, bat da maite dut nagoela pixkat urduri, nire lagunik onenak bihar mirreko plaza aukeratu behar duelako eta hor da bilelako egunero berritzen, orduan bai izan da, egun hauetan euki egun konbertsazioa hori, bere mirreko plazarena, ea nola dijoazten, ea beak nahi dituenak libratzen ari dien edo okupatzen ari dien. Eta beste maite duta, ja bai nerea gehiago, dela maite dut, oraintxe bertan eskubiko erdiko 3 atzetan daukadan min pixkatxo bat, esan nahi duelako atzo asko jotzen egon nintzela panderoa, eta atzo Hernaniko dantzari eguna oso polita izan zen. Senperen egunak aguantatu zuen bezala, han ere aguantatu zigulako, elkartu ginelako ezakizema dantzari, eta hori, oso dantzari egun polita pasan olako. Bueno, Gorkak esan digu baietz leia egingo dugula, Alaia, onartzen duela leia hori. Beraz, joan prestatzen zure bulegori buruzko ezagutza guztia. Zine zure maite duta, Alaia, konta eguzu. Badaukazu pres maite duta? Berez ez. Berez ez, bale. Horren ingo dugu gauza bat. Horrelakoetan egiten duguna da, pixkat, txanda pasa. Hau da, zu karnizerian zaude zure tiketarekin, da bapatean konturatu zara, zera txorixoa zuzula erosi, eta azkenean joaten zara berriz ere, eta galtzen duzu txanda, ez? Lasai, atzean kokatuko zaitugu. Zuk goiuri baduzu zure maite duta, da nahi duzu nik kontatzen ere, luzea da, Bai, bota zuk zurea. Bai. Bueno, nire maite duta da, zerbait pixkatola ez oso ona gertatzen denean, baina usten dizunean bizitza guztirako anekdota bat. Nik atzo ez, larun batean ezkontza nuen Katalunian hortxe Penedesetik gertu, Cubelles eta Vilanova Geltrú eta inguru horretan kostatik oso gertu, ezkontza zen, masia batean, udalekutarako erabiltzen den masia batean, hor litera pilo batekin eta bar. Ezkontza gaudean egiten genuelo, baina bezperan, inguruan, Cubelles izeneko herritxo batean, nire unibertsitateko lagunek hartu zituzten apartamentu batzuk, nik prokastinaturen azken unera arte, oso gutxi zegoen eta handik urruti, oso garesti, zen total gau bat egiteko furgonetarekin joango naiz, taratara furgonetan lo egingo dut eta listo. Eta antxe, faldu genuen, bakoitza bere etxera eta ni furgonetara. Eta nongo izeko 5 erdietan, hasi da sonatzen ere furgonetan alarma nuklear bat bailitzan zerbait. Hola baino, eskiston sustoa, gaina beti, kalean lo egiteak, furgonetaten lo egiteak beti, zauzka pixkat alertago ez, inguruan zarataren bat, edo balin badago. Eta zera, antxe esnatu, topatu non letxe zen zarata hori, nire mugikorra zen, eta antxe agertzen da alerta kimiko bat dagoela, sute bat egon dela enpresa kimiko batean, Vilanova Geltrú eta ondorioz, eskualde hori, gure herritxo hori barne, konfinatuta geratzen zela. Beraz, denak konfinatuta, etxeko lehioak eta ateak itxi, informazio gehiago emergencias.cat elbidean eta Twitterren eta bar, eta agintariek informazio gehiago emango zutela hurren orduetan. Bueno, konturatzen naiz ordurako, nire kuadria guztiare, esna zegoela goizeko 5 erditan, zet denei geolokalizazio edo mezu hori iritsi zitzaigun mugikorrera, handenak astoratuta, eta orain zer egingo dugu, ezkontzarik ez da izango, ezkontzandik, 4 kilometrotara zen. Bueno, ez da gizuek zer egingo duzen, baina nik ez daukat konfinatzeko aukerarik, furgoan nago. Zoragarria konfinatzeko? Sukaldetxoa badaukazu. Dutxa sistema badaukazu. Baina hortarako ateak iriki behar dira. Ez da bat, autokarabana bat,
furgoneta txiki badukat. Bueno, kontua da. Esan nola, bueno, hemen banoa. Total, hemen egoteko, arrankatu nuen furgoneta, jarri nuen ventilazio sistema kotxe barrutik hartzezan airea, behintzat kanpoko kloro dei hori, nahiko arriskutsua den hori, ez eukitzeko, eta hartu nuen, lurrunak entzeko erabiltzen den trapu horietako bat, ahoan jarri nuen, mierda esenti izango zun trapu horrek, baina pentsatu nuen kloro arriskutsua guaz dela. Eta antxe abiatu nintzen, Villafranca del Penedesera. Ikusi nuela, Google Mapsen eta, zegoen, pixkate esparru hortatik, arrisku kimiko hortatik, kanpo. Abiatu naiz, eta handik 4 kilometrotara rotonda batean hartu behar dut ja norantza Villafranca del Penedesera, eta ark ematen zuen barkatu berriro ekartzea, baina The Last of Us. Post-pandemiko total, 50 ibilgailu, bomberoak, babes zibila, Mossos de Eskuadra, udaltzainak, denargi urdinak, goza bat, benetan, beldurgarria, eta bakea, supiskat, hola, dena raro, ez? Antxik usten dut, ez nautela geratzen, polizia pixkat herrirako sarrera mozten, baina alizan nuen Villafranca del Penedesera iritsi. Ara iritsi naiz, aparkatu dut, goizeko 6 eta 4 dira, eta esan dut, lo egingo dut. Ez hemen total, alperri nago. Lokartu naiz, goizeko 9:30 arte, dena esan behar berima dago, ez natu eta pentsatzen ja dena konponduta gango zala. Ezkontza dantzan, nire lagun guztiak etxeetan marmarka, hemen ez dago kaferik apartamentuan, ezin dugu atera, eta ni Villafranca del Penedesen, taberna batean gozaltzen, nire pantumaka, nire kafetxoa, antxe, odolki edo butifarra tortilla bat, maravilloso. Eta, total, ezkontzako nire lagun ezkontzen zenarekin hitz egin, da, hauek exageratu batzu dira, hemen dena ondo dago. Oiek zeinek esaten zuen hauek exageratu batzuk dira? Ezkontzen zenak. Beberatz egon urduri. Ez, beraz egon ezkontzaren tokian ja, masia horretan, zer da kontua, haizeak ikialetik jotzen zuela zuzen. Orduan, kosta afektatzen zuen, justu kostako herriak, Vilanova ila Gertrutik, mendebaldera geratzen zirenak. Baina hau zegoen iparralderuntz pixka bat, ipar mendebalderuntz, orduan, nonbait, laino toksiko hartatik kanpo geratzen zen. Antxe, eta esaten ziren gainera, amorrutik esaten, hemen, asko, negazionistak ziren pandemian, eta orain zera, orain kloro pixka dagoela, eta nire ezkontzara ez direla etorriko, eta, dena super surrealista. Nire lagunak benetan oso kezkatuta, ez zutela txetatik atera nahi. Eta nik, agian, horrela gokituzte darako, ja, kalean egon, eta gidatzea, ez da lain besterako, dago pixkat, movida toksikoa, Vilanova ila Gertru inguru horretan, baina zuek justu etxetik atera eta 500 metrora kilometro batera ja esparrotatik ateratzen zarete, kanpora zoazte, ez da kanpora atera eta paseo bat ematera zoaztela laino toksikoan barrena. Ez zuten ikusten. Ni hongo nitzake urduritasunak gaindituta. Nik onartu beharra daukat, nik arnazbideetan irretazio puntu bat baina baritzen duela, esatu nintzenean, nire lagunetako bat kanpin batean zegoen, eta bea, erretzera atera zen, haure bestea, eta estarria urratuta sartu zen, beste bat ateratzen apartamentuko arduradonarekin hitz egitera, 2 minutu eta itzuli zenean estarrian azkurea zuen, beraz, bazegoen kloro airean, eta kloroa arriskutsua da, baina, ordena neurtu nahian. Eguerdiko 12:00 gure lagun batek deitu zuen poliziaren eta esan zuen aizue, egoera hau da, ezkontza badaukagu hemen, ez dakigu atera gaitezken, poliziak esan zien, baietz. QBIS-en ja laino toksikoaren konzentrazioa oso txikia zela, eta batez ere handik ateratzeko baldin bazan, abiatzeko eta alde egiteko lehen bailen da listo. Eta ezkontza gertatu zen, eta dena ondo joan zen, baino nahiko surrealista izan zen, bizi izan genuena bizpairu ez, 5-6 ordutan, denak apartamentuetan itxita, eta urduri, eta xelebre asunto. Ja, begira, askotan ezkontzetan, ezkontzen direnek beti nahi dute, gure ezkontzako goangarria izan dadila, musika ona jarri behar dugu, zero parituko diogu gonbidatuei, benetan, guk nahi dugu gure gonbidatuak urte luzez oroitzea gure ezkontzarekin, hauek begira, lortu dute. Ez zaizue, ez egia da, bai. Bere ala aztuko ezkontza. Beti gogoratuko dugu, ze pasa zen, eta batzuk eskakatu nahi zutela ezkontzatik hori esan berra dago. Eske hemen igual, hemendik ateratzerako etxera joango gara. Eta normal ezkontzen zen azeagola, hauek ze de montri. Baina tira, hori xedan ere maite duta, badugula anekdota bat guapoa kontatzeko betirako ezkontzorren arira. Zalantzari gabe. Zine zure maite dutago, Juri? Begiran ere maite duta da,
zuk zure gurasoei gauzak erakustea. Mhm. Ez? Zuk, ume bat zarenean zure gurasoak erakusten dizkizute gauzak, baina gero ez dakit ze puntutatik aurrera zuk ere gauzak erakusten dizkiezu, eta aurrekoan asteburu honetan amarekin izketenaren nintzen momentu batean erosi zuela herriko denda txiki batean gauza bat, eta galdetu nion zer erosi zuen, eta orduan ari zitzaidan erakusten. Bera, youtuberra izango balitzezala, bere haul egiten, hau da erakusten, hau erosi dut, eta hau da honetarako, eta bestetarako, eta ari zen kontatzen, eta esan zidan. Ikusi nuen Donostian, horrela, supermerkatu handi batean, bazegoela produktu hau, 3 euro merkeago. Baina oroitu nintzen, zuk beti esaten didazula, herriko denda txikietan erosi behar dela, herriko dendak mantentzeko. Eta orduan, horrengo egunean, herriko denda batean erosi nuen. 3 euro garestiago, baina bertan erosi nuen. Eta orduan sekulako ilusia egin zidan, benetan nire amak ikusi zuela, nahi zuen produktu bat, kate handi batean, merkeago, baina nola nik matraka ematen diodan herrian kontsubitzarekin, berak momentu horretan, eta ni ez negoen berarekin, hau gertatu zenean, hau da, ezagit ideia hori nik txertatu dio da laburuan, eta oroitu zela eta esan zuela. Venga, ez dut hemen erosiko, eta herrian behidatuko dut, eta ote dagoen, eta orduan begiratu zuen, eta ikusi zen bazegoela, eta garestiago zela, baina hala ere, erosi. Ze ona, gora zure ama, eta gora ikasketa oiek, gutaz zerbait badut ikasteko gure gurasoek. Gauza pila bat, Gutxi bada ere esan barren, baina igual ez da ingutxi, Jode, badago irudi bat, meme bat asko gustatzen zaidana, dela, aita bat, ama bat eta ume bat, eta aitak esaten dio amari, terapiara joan barko zenuke, eta amak esaten dio aitari, terapiara joan barko zenuke, eta umeak horrela ateratzen da hemen nola bukaio bat pentsamenduarena, eta esaten du umeak, ez dakit zergatik somatzen dut, familia honetan terapiara joango dena, ni izango naizela. Alaia, denbora mandizu pentsatzeko zure maite duta? Bai, orantxe konturatu naiz, gustatzen zaitela egi berriak ezagutzea. Adibidez, orain Tolosan, breda asko eman ditut baina bai asko oraindik ez ditut ikusi, orduan bai hori gustatzen zait. Zuk badakizuko jurik dituen geruza eta sorpresen artean badagoela Tolosako turismo bulegoan lan egin zuela? Bai? Behin. Behin, joan zen, eguna egin zuen eta pasitzen. Urte batean, esan den. Bai. Datu asko dauzkatu nahi dituzu. Bueno, eta falta zaiguna da, Josune Belez de Mendizabalen maite duta, ezta? Bai. Ia galdu dut, baina Josune zein da zure maite duta? Begira, denbora eman diazue eta ibili naiz hor pentsatzen zer, eta esan, bi gauza txiki etorri zaizkit, orain bat galdu dut, beraz, haundia, esan dut bi txiki etorri zaizkia laburura, galdu egin dut, baina hemen nago kuartuan bakarrik. Ez dakit, neukan zerbait ai ama, hemen, eta ikusi ez. Goratzen duzuen nola esan izuen, ni naizela pertsona bat, esperantza da itxaropena handikoa, eta lagun batek eman ziala osto bat landatu nuela, eta esan nuen, hazi ingo da? Goratzen duzuen? Ez dakit goratzen duzuen, ze gauza. Bai, nik guan. Baina, kontua da ez dela hazi. Baina, bere ordez jarri dut hau. Da monstruito berde bat, eta iruditzen zait, osto horren itxurakoa dela, eta orduan, nolabait ordezkoa egiten dio, eta, zergatik ez, ez da lore bat, baina zerbait hazidan ere edalontzi ederronetan. Eta tontokerionen ostean, beste maite duta, zer eta Mai Gorostiaga datorrela gaur Gasteiza, Arabazan, Arabazan elkarteak antolatutako ipuin programa honetan, astelenetan, hilabetean behin, izaten da Vital Fundazioan olako ipuin kontaketa bat, eta gaur txanda zeinena eta Mai Gorostiagarena. Ederra, Mai Gorostiagaren ipuin kontatze hori, bide batez, promo pixkat egingo diogu Josune, non izango da eta noiz, badakizu?
Bai, Vital Fundazioan atxaldeko 8etan, Vital Fundazioa da, beti esaten dut gauza bera, Dendaraba, eske gure Gasteiz honetan, Dendaraba izan zen, txikia gineneko merkatalgune, lehen merkatalgunea. Gaur egun ikusten duzu, parekatzen duzu bulebarrarekin, alderatzen duzu, eta esaten duzu, osea, ze gauza txikia, ez? Baina, bueno, garai horretan, Gasteiz ere txikiagoa zen, eta hortxe, Dendaraba izeneko merkatalgune txiki horretan, itxi horretan, Vital Fundazioak dauka areto bat, Gasteiztarrek eta hortxe da 8etan eta doako sarrera gainera. Ze ona, Baratxaleko 8etan Vital Fundazioaren aretoan, Dendaraban, Mai Gorostiaga pozo izango duzu, ipuin kontaketan, beti ikusten dugu mai hemen ipuin kontalariak entrebistatzen, baina gutxitan ipuinak kontatzen, edo ahozkotasunaren giro horretan, beraz, gaur aukera Gasteiztarrentzat. Josune Belez Mendizabal, 11 lorden gutxi, zuk azelerazioari buruz hitz egin nahi duzu, eta guk azeleratu egingo zaitu. Bai, zuek ja azeleratuta etorrezarete gaur, astelenean. Begira, azeleratua egon dena, duela egun batzuk, hemen Gasteizko auzo bateko futbol partido baten baitan, aita batek jo zuen parte hartzen ari zen ume bat. Bai? Osea, futbol partido horretan ekintza zen, eskolako ekintza, eta bueno, astoratu zen, revoluzionatuko zen, auskalo zer, aitzakerik ez, eskerrik asko, eta ara jun zen. Orduan, Arabako Foru Aldundiak lehenengoz jarri du martxan protokoloa, araudia, eta kirolekintzetan, 6 eta 16 urte bitarteko neskamutil asko dabiltza astebururo Gasteizen, Euskal Herriko beste tokio askotan bezala, kirol jardueretan, eta isuna jarri dio gizon honi, aita honi, 5.000 euroko isuna, esan bezala, futbol partida batean aur bati erasotzeagatik. Zer esanik ez, bere semearen kontrako taldekoa zela. Erasotutako aurrori. Eta, Aldundiak martxoan onartu zuen eskola kirolean violentzia mota hau eragozteko araudi hori, eta lehenengoz aplikatuko du, ezarriko du, zein eta esan bezala, aita honi, ez da. Ez dakit, nik ez dakat hitzik hau ikusten dudanean daikaragarria, ez? Zenolako proiektzioa ere egiten dugun heldu ezala, pertsona heldua bezala, gure seme-alabak ari direnean hor jolasten, askotan esaten dugunean kompetitibitatea, eta zenolako modeloa edo nahi dugun ere bai, kirol mundurako, ara eta gizon ja sesudun bat, esan beharko genuke, baina antza hau ez da, badoala gaztetxo bat, ume bat jotzera, iruditzen zait, izugarria, eta ikusten ditudanean, sareetan horrelako bideoak, ez dakit ze pentsatu ze ez dut ulertzen nola egin dezakezun horrelako zerbait, eta ez dut ulertzen nola giroa izan daiteken hori aurren partida batean, edo horrelako umen aurrean, eske zutu egiten naiz Josune gai honekin. Asa zait ikustea pertsonan. Nire bikotek idean partida bat ikustea jo nintzen, eta gurasotako bat, beste ekipoko baten atzetik atera zen, eskerrak batzuen artean gelditu genuela, zutela. Baina, bada kirol munduan gertatzen ari den zerbait, eta, saretatik bai zabaltzen da, baina gero egia da, bagian konponbideatzea jala ematen, eta pozten naiz behintzat kasu honetan protokoloa martxan jarri dutela. Nei gauza hauek ez dakite aserretu baino, ez dakit gauza mugitzen dizkidate, bai, ni oso futbol zale izan nintzen urte askotan, txikitatik eraman ninduten futbola ikustera, 5 urterekin atotxan nengoen, eta iritsi zen momentu albizitzan futbolari pixet uko egitera baki nuela, eta futbol kazetaritzatik, ze futbol kazetari ere izan naiz, eta futbol zaletasun hortatik urruntzea, eta hau autu politiko bat izan zen. Ez dute snob geratu nahi, badakit, badagoela nolabait, gure gizartean, ez dakit, bohemaren eta intelektualaren eta futbolaren arteko lotura bat oraindik, baina uste dut lotura inkonsistente bat dela. Futbolak planteatzen dituen, sustatzen dituen baloreak eta armaietan bizi diren
jarrerak eta armailetik kanpo bizi diren jarrerak zuritu besterik ez direla egiten, planteatzen da ez futbolak gauza honak ere baditu. Sentitzen dut, futbolzaleok, futbolak gauza honik, nekez dauka, eta baldin badauka, eta zerbait izango du, ez du justifikatzen, futbolak duen negatibo hori guztia. Beraz, uste dute, berreraikuntza prozesu hauetan, gure gizartea eta gure norbera desereikitzeko bide hauetan, futbolaren ungatasunak ez duela tokirik, naiz eta norberak pentsatu bere jarrera egokia dela, zen noski badago futbolera jarrera egokiarekin joaten den jendea. Baina jarrera oso desegokia estrukturalki duen kirol bat eta errealitate bat ari gara sustatzen. Eta nez hartuko ja elementu politiko eta ekonomikoetan futbolaren inguran, ze hori beste pelikula litzateke. Beraz, nazkagaria, kontatu duena, baina egiturazkoa da. Hau izeberjaren punta besterik ez da. Beste giro batzuetan ere, violentzia izeberjaren punta besterik ez den bezalaxe. Bai, hoxe horrela hasi dugu pixka txiri buelta hau, ez? Revoluzionatuta, baina bituz revoluzio edo zeze abiadura kaskarrean gainera, ez da? Bueno, protokoloa abiatu du Arabako Foru Aldundiak. Dakizue, bueno, esango dizuet, 1.000 euro eta 10.000 euro arteko isunak daudela hor, protokolo horren baitan, jasotzen direnak, eta gizon honi 5.000koa jarri zaio. Beraz, horrek ere ematen du irudi bat zenolako garrantzia, edo zenolako ondorioa izan zuen egindakoak, ez? Edo non kokatu barra horretan, ez da? Bale, nik gizon honi aholkatuko nioke lasaitasuna eta erlajazioa. Osea, orain bagoaz beste proposamen batera, fufu, venga, egingo dugu yoga, egingo dugu Gasteizko auzo batean yoga, hau proiektu pilotoa da, hau da, orain arte ez da egon, bai, esango zu, Osunen nola ez duzue Gasteizen egingo yoga, bai. Udaletxeak gizarte etxeetan, hainbat eta hainbat, 100 ikastaro ditu, denetarik, eta hause, yogarena izango da berri bat, esan bezala lehenengo zeingo dena doainik, eta izenburu hau dakar. Beitu, justo, errevoluzioen kontrako aldera pasako gara. Deitzen zaio erlajazio topagune honi isildu zurrunbiloa. Paratei deskansa, osea, geratu eta deskantsatu. Isildu zurrunbiloa. Eta hemen esaten dute, eta hori badakigu denok, presaka ibiltzen garela, ez? Bizitza moderno honetan, oso erritmo bizkorrean, azkarrean, gero dator estresa, ansietatea, bueno, pues horri aurre egiteko, Gasteizko udaletxeak proposatu ditu 4 ikastaro, 4 sesio, esango dugu, ez da, ikastaroa da, sesioa, erlajazio topagune honetan, izango da Zabalgana gizarte etxean, eta 18 urtetik aurrerakoek izango dute aukera honetaz gozatzeko, eta yoga da, hor arnastu, batzutan gogoratzen dut Leo Harlemek zeukala monologo bat, olako stand-upeko zea bat, eta bakarrizketa bat, eta esaten zuela, ez dakit nun zen, baina kontestua hori zen, yogan eta arnastu, eta norbaitek esaten ziola, monitoreak, ez? Hori, arnazazu eta esaten zuen, berak, si lo llevo haciendo toda la vida, bestelan ez banu arnastuko, baina hilda egon nintzateke, baina egia da, arnasketari garrantzia eman behar diogula, Eta naiz pixkat coach, baina ez da hori, ez da ere, badakigu, batzutan olan egiten dugunean sakon, esaten dugu, ama, noraino jaisten da arnasketa, edo ze harrapatuta nagoen hemen bularrean, ez? Bueno, pues erlajazio topagune hori Zabalgana auzoan, egunak maiatzak 14, hau da, aste honetan bertan, zauta hasi badugu, astelena, aste azkenean ja aukera, 28an ere bai, maiatzak 28, ekainak 11 eta 25. Arkaia zue berriz ere, baina... Oso sartu da, nik entzun duan ezin dakatzen. Erutu xaman, Dabil, eta ez du nahi behar bezala aritu. Tira, Josune, esaldiaren azken partea moztu dizut nahi gabe, ari zinen leku eta ordua zehazten. Bai, begira, 6:30 8:00 ordu eta erdi, erlajatzeko, arnasketaz jabetzeko, noraino garen gai, bularrean abera izea sartzeko eta botatzeko, eta hori maiatzak 14, 18, ekainak 11, 25. Hori erlajatzeko. Oso interesgarria niretzako, Josune, nik beti esaten dut, pentsatzen dut Leo Harlemek esaten zuen hori. Arnastea, nik arnasten dut, egunero, ez dakit begiak itxita iriki egiten ditudan bezala, arnastu egiten dut, baina gero
egia da ez dakidala arnas konstientea egiten, eta benetan tarte bat hartu, eta benetan arnastu, eta benetan burua horretan jarri, eta lasaitu, eta errevoluzioak, eta gainera urduri jartzen naiz. Horrelakoetan, esaten didatenean, venga, hartu arnasatan. Gehiago urduritzen naiz, baina haien behar du. Entzutea ere bai, nola sartzen den eta horrela ere bai, ni urduritzen hau pixkat, entzute hutsak, ez? Osea, gelditzea azken finean. Eta azken finean, ba hori, ere bai, zurrunbilo hitza erabili dute topagune honetarako, proposamen honetarako, eta hortxe batzutan ere bai gelditzen garenean ere, gure buruak martxan jarraitzen du, eta zurrunbilo hori zarata hori ere entzuten dugu, ezta? Naiz eta kanpoan isiltasuna egon. Bueno, baina nahi badugu deskantsatu, adi, Asensio, hemen zure furgoneta ez dakit txikia dela esan duzu, baina txikiagorik egongote da deskantsaurako. Zergatik kontatzen dizuet hau? Hemen Gasteizen, aterpetxe berria ez da, baina berritasun bat jarri du APTC izeneko aterpetxeak, nun eta korreria kalean, edagile kalean, aldezarrean, zerretan, geletan, gelak dira partekatzekoak, ez? Aterpetxeak diren bezala, batzutan 12 pertsonantzat, bestetan 8, orain, bakoitzak aukera izango du naiz eta partekatu gela hori, zure zure ohean, baina itxita kapsula batean, kubikulo batean, lo egiteko aukera egongo da. Eta gainera, barrutik, bitu hau ere, krisketarekin lotura dauka honek, izteko aukera. Izango dia, olako espazio txiki bat, nun horren baitan ere bai egongo den telebista. Telebista txiki bat. Eta gero, ez da, nik uste Japonian olakoak dituztela aspaldian, ez da? Baina pixkata hau handiagoa izango denaren sentsazioa daukat, argazkitan ikusi dudanagatik, eta hala espero, zen niri, klaustrofobia dugunontzat txarto. Eta gainera barrutik iztea, baina hortxe, eta hau da aterpetxe honek ekartzen duen berritasuna, kapsula antzeko, gela ez, ohea egin dituela, eta gaina oso prezio honean, igustut irakurri dudala, 11 eurotik ja pixkat hortikan aurrera, baina Neretzat 2 euro ja garesti da, Josune. Zenbat da, garesti? 2 euro ja garesti. Lo itxeko? Hor lo egiteko. Zergatik? Beldurra matizulako edo? Beldurra maten didalako. Orduan, niri ez dit konpentsatzen prezio merkeak. Ja. Eta ulertzen dudan, puntu erakargarrietako bat badela hori ez, prezio merkea dela, eta tira, gau bat pasatzeko, esperientzia interesgarri izan daitekeela, ez. Niretzako, ez. Bueno, ez hor bai egin berko nukula arnasketa ariketa, hauiatuko nitzak. Bai, horti dator, ez dakigu zurrunbiloa edo yoga, ez dakit zein etorriko litzaiguken, ez? Depende eta bai, ni zure antzera, Goiuri, ez, nahiago irekia eta bestearen zurrunkak entzutea, baina itxita eta olako kubikulo kapsula txiki batean, ematen du pixkat hilkutxan zaudela, ez? Bueno, ez dakit, deitu paranoia. Nik ere ez dut ikusten, egia esan, pixkat mal rollo ematen ditu. Nori ez. Zuri ez? Osa, iritzu zait izan daitekela, Gasteiz batean ez nuke egingo Gasteiz delako, esan da, tortxe daukadarako. Baina, iritzu zait izan daitekela aukera gona, pertsona gazte batzuk adibidez bidaiatzen nahi baldin badia merke izan da. Nik ulertzen ulako orain arte, Japonera jute horretan, alojamentu merke bat aurkitzeko mugitzen nahi baldin bazea batez ere, azkenean izan daitekela, pare bat gau hor barruan egin, total lotarako bakarrik erabiliko ezun toki bat izan da. Nik zalantza daukat, hor eskalatzaiaren posturan lo egin daiteke, kabitzen zara? Zesan nahi du eskalatzaiaren postura? Belauna tola 80 gradutara jartzen duzunean buruz bera. Zu buruz bera zaude eta nik ulertzen dut esan nahi duzuna. Da pixkat Spiderman, baina plat. Pixkat Spiderman. Zagola egiten dezulo? Askotan. Zuk ez? Buruz bera... Ez hartu horrela lo? Buruz bera eta eskuat gora beste bat bera... Eskalatzailea, oso nahi. Hanka bat zuzen da beste 80 gradutan flexionatuta. Ez. Ez, bueno. Bai, hori ez dakit, Inigo, hemen jartzen du,
pulgadaetan jartzen du, baina zer eta Smart TV-aren 32 pulgada, baina gero ja eskalatzaile bat sartzeko barruan ez dakit zenbat pulgada izango dituen kabitula honek. Zenbat pulgada dauzka? Telebistak 32. Telebistaren tamaina. Bestea ez du esaten. Telebistaren tamaina. Bai, Osa, 32 atetako telebista badauka barruan. Bai. Bueno, orduan ez da txikia. Bueno, ez dakit, baldin eta pega da baldin badoa telebista, oso txikia da, zin da jakin. Beraz, kapsularen tamaina ez dakigu, Josune. Ez. Bai, ikatu ez du, asteazkenerako, datorren asteazkenerako. Bai, bilatuko dute, hemen dakat informazio, baina ez du jartzen, ez? Hor dago trampa. Bueno, gauza esango dizuete, lehen kontatu nire maite dutan, nik egin dut udalekutako litera horitako batetan lo, eta literak zeuden mugatuta luzeran, beste burnizko barrotetxo batzukin, olako, ez da zergatik jarri bartzaion denari muga. Nire txonkatietatik aratago dagoen guztia, oetik kanpo zegoen. Eta hori nahiko ikoa egiten zait, ze koltsoia txikia bada, igual hor, konpon. Baina burnia dagoenean, bukatzen duzu lo egiten, txonkatiak burniaren gainean daudela, nahiko eskas, baina tira. Bai. Bueno, pues, gente, amaitzeko txiri buelta hau, hasi gara pixkat revoluzionaruta. 30 segundo, Josune, amaitzeko txiri. 30 segundo, bueno, pues, begira, kapsulari buruz aritu garela, kapsula taldeak, maiatzak 24, hemen mendialdean, Araban, Maeztun, talde horrek, Euskal Herriko abeslari eta Argentinakoekin batera, kapsula taldeak joko duela Maeztun, eta doainik gainera Coco Jeans and the Tonics, the Cherry Poppers, eta bestain batekin batera. Baina hori kontatzeko ere, hastia izango dut, 30 segundu baino gehiago, jazta jaiziltzen naiz agur kapsula batera noa erretiro hartzea, zurrunbiloa gelditzera, balea jo? Josune Perez de Menizabal, agur, eskuminak mai gorostiaga pozori gaur gauean. Bai, agur! Goizeko 11ak bueltan ditugu eta bagoaz estudio zentraletara azken ordukoaren bila, ez Bilboko estudiotara. Guaz barkatu Itxaso Leon lankidea, antxe dugu eta Itxaso egunon. Kaixo egunon, kontatu behar dugu Ameriketako Estatu Batuek eta Txinak iragarri dutela mugazergak nabarmen murriztuko dituztela 80 eguneko epean, asteburuan Suitzan izandako elkarrizketen ostean. Maiatzaren 14tik aurrera eta 80 eguneko hasierako epe horretan, Estatu Batuek Txinatik etorritako importazioei ezarritako mugazerga 20%era murriztuko du egungo 145-tik, eta Txinak berriz Estatu Batuetatik egindako importazioei aplikatutako tarifak 10%era murriztuko ditu egungo 125-aren aldean. Eta era berean, Washingtonek eta Pekinek mekanismo bat ezarriko dute harreman ekonomiko eta komertzialei buruzko elkarrizketekin jarraitzeko. Elkarrizketok txandaka egin ahal izango dira Txinan eta Ameriketako Estatu Batuetan, edo 3. herrialde batean alderdiek aldez aurretik hala adostuta. Beharrezkoa bada, bi aldeek lan kontsultak egin ahal izango dituzte gai ekonomiko eta komertzialei buruz. Eta nazioartean jarraituko dugu, komentatzeko ere Abdullah Öcalan liderrak otsailean egindako deiari erantzunez, Kurdistango PKKak borroka armatua amaitu eta bere disoluzioaren hasiera iragarri duela. Astelehen honetan iragarri du PKKak bere ibilaldia amaituko duela 40 urteko borroka armatuaren ondoren, 45.000 bat hildako izan dira urte hauetan, eta taldearen sortzaile eta erakundeko liderra den Abdullah Öcalanen deialdiari erantzun dio talde armatuak. Hain zuzen, espetxetik egin zuen deia otsailean Öcalanek. PKKak egindako 12. kongresuan hartu du erabakia, Imrali espetxean den PKKko liderrak taldea disolbatzeko egindako deialdiari erantzun dio. Eta amaitzeko trafikoari begiratu azkar bat, lehen aipatu dugu 3 ibilgailuren arteko istripua izan dela gaur goizean Leioan, Abanzala errepidean eta errei bat itxi dutela ondorioz, horrek 3 kilometrorainoko ilarak sortu dituelarik, jada konponduak bide batez, jakin dugu ere pertsona bat zauritu dela istripu horretan eta Gurutzetako ospitalera eraman behar izan dutela. Gainerakoan ordu honetan lasai dira errepideak, amaitu berri dira ohiko autopilaketak Bilbo inguruan, Leioa, Barakaldo eta Galdakao aldean, eta besterik ez oraingoz eguerdiko 12etan jarraituko dugu Naiz Irratian informazioa berritzen. Eskerrik asko Itxaso Leon, eguerdiko 12etan esan da bezala informazio gehiago hemen Naiz Irratian, eta gu bagoaz aurrera, gaur 11ak eta 2 minutu ditugun honetan, zuekin hementxe.
soluzioa, irten bide azkarra, aseturik utziko gaituena, Salomonen antzera. Argi biderik gabeko, matematika, gure osotasuna, ez dut ulertzen zatika. It's alright, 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 it's alright. Utxekin dirazunez hainbestetan, berdin duna zazora, bidertzero biderka zaizatela, utzi nazazu bakea. Argi biderik gabeko, matematika, gure osotasuna, ez dut ulertzen zatika. It's alright, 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 it's alright. Argi biderik gabeko, matematika, gure osotasuna, ez dut ulertzen zatika. It's alright, it's alright, it's alright, it's Iker Laurobaren Izorra ikantuarekin egin ditugu azken minutu hauek eta bagoaz bururrengo gonbidatuak aurkeztera hementxe bigarren kafean. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Whether it's tonight or 55 years down the road, oh, I know there's so many ways this could go. Don't want you to wonder, darling, I need you to know. We were talking to the sunset, throwing dreams against the wall. Sormenak dakartza burua usteak, pozak eta urduritasunak. Sormenak dakartza milaka sentsazio eta sentimendu, eta agian batzuetan orgasmoak ere. Hoi hartzunen behintzat 2023an gazte sortzaileak elkartu eta taldea sortzea erabaki zutenean izen hori jarri zioten, orgasmo sortzaileak. To say it's true. Oh, I hope you know I will carry you up, whether it's tonight or 55. Ordutik antolatu dituzte kabaretak, erakustaldiak, akustikoak, antzerkiak eta film labur lehiaketak besteak beste. Inoiz mundu artistikoan ibili gabekoak eta txikitatik ibili direnak elkarrekin aritzen dira bertan. Sortzaile taldeen inguruan eta haiek egin duten bideaz ariko gara gaur, Oraia Sorondo eta Luis Michelenarekin. Egunon, bikote. Egunon, June. Bale, beti elkarrizketak hasteko momentuan egiten ditugu bi galdera eta bi galdera horiek egingo dizkizuego Jurik. Bai, gaur gauza bat egingo dugu, bi galdera dira. Bale, galdera A eta galdera B. Erabaki ja orain zeinek erantzungo duen A eta zeinek B, jakin gabe zein diren galderak. En plan sorpresa. Bai. Vale. Vale, ya está. Vale, vale. A galdera? Ba, A galdera da, nola gustatuko litzaizuken izatea zure hileta, zure funerala?
Wow. Hori zuretzako da, Luis. Bai. Bai, jo, pues mira. Hola, ja, alaxerak, eraki duela. Ja, alaxera. Pues bitu, ez da gezurra. Da, makiz demo bat pentsatzen, nahiko nukela funeralak izatea super sortzaileak, eta nahiko nuke nire funerala, osea, nik eskaleta sortu, eta konbidatu sortzaileak da, hola, pues nahiko nukena, ez? Pues, bapatian, ez dakit, baditu... Ez dakit, ziberutarrak, jo, ez dakit, gustatzen zezkiten taldiei eta pues, girotzeko nire hileta. Jo, zuk kontrolatu behar duzu hori ere, eh? Bai, eskaleta, nizingo dut. Claro, eta gero zalantzari baldin badago ezin zaitu ze deitu? Ez. Deitu bai. Uste Bueno, puntua da, erantzunik ez dela izango. Ekila. Vale, orduan, hori zen A galdera eta orain B galdera. Imaginatu, badatorrela zinema zuzendari bat orain eta esaten duela. Zure bizitzari buruzko pelikula bat egingo dut. Baina pelikulan ezin dut kontatu jaio zinenetik orain artekoa. Pelikulan kontatuko dugu soilik zure bizitzako etapa zehatz bat. Galdera da, ea ze etapa aukeratuko zenuken pelikula batean ikusteko. Wow, pues igual azken urteak. Azken urte hauetan gauza asko intxuk delako, pues kanpoa joan, Erasmusea, jende berri pila bat ezagutu dut, orgasmon asako gauza intxut. Orduan bai, azken urteak, ne ustez. Bai. Vale, perfecto. Bi galderak erantzuna, orain bai Junek galdera serioagoak egingo ditu. Bueno, serioak, ikusiko dugu. Baina bai pixkat lehenengo sartu nahi nula, aipatu dugu ez, orgasmo taldea sortu zela, eta orgasmo taldean sorrera bera, jakin nahiko nuke herrian ze behar ikusi zenuten talde hori sortzeko. Nondik datorren? Bai, azkenia, guke bai ikusten genula, ez, sortzaile batentzako gogorra dela, ez, profesionalizatze prozesu hori, ez, klaro, egun batetik bestea, ez du sortzaile batek bere burua profesional bezala izendatzen, ez, eta orduan bai zen halako trantsizio bat guretzat, herriko sortzaile horiek, kaleko sortzaile horiei, plaza bat eskaintzea, haiek ere, profesionalizazio bide horretan, edukitze zaten erraztasun batzuk, ez, edo baliabide batzuk. Eta taldea sortu zen momentuan, zein izan ziren, ezarri zitzaizkion helburuak edo ze ikusten zenuten proiekturen bat atera bertzela bai edo bai? Bai, azken finean, bai egia da, gure helburu nagusia zela nolabait ere, konpentsazio ekonomiko bat existitzia ez, profesionalizazio horretan, gero egia da errealitatea gogorra dela eta, beti mugatua dela ez, baliabide ekonomikoa. Binon, horrez gain ere, gure helburuetako bat zen euskera bultzatzea, eta nola ez beti feminismotikan eta intersekzionalismotik, ez? Hasi zen bidea egiten, eta aipatu dut ikusi genituen kaleetan erakustaldi ezberdinak, dela dantza, poesia, musika, elkartutako erakustaldiak, akustikoak ere antolatu zenituzten, pertsona ezberdinekin egindako proiektuak dira horiek guztiak, ez daude denetan taldeko guztiak, baina badaude proiektu ezberdinetan. Nola antolatzen dira horlako gauzak? Nola erabakitzen da zein bai eta zein ez? Orgasmon azkenian da ona da talde handi bat, hoi hartzungo gazte ezberdinakin, eta disiplina ezberdinak jorratzen juzten artistakin. Orduan, urtean hasieran iten da bileratxo bat, eta hor pentsatzen da urtean zehar zein den. Jendia apuntatzen da, nahi dunetara, eta gero data iristen denean, dago talde motor bat, eta horiek, erabaki edo, kontaktatzen juten dira jende ezberdin honekin, eta taldea osatzen juten dira. Hola, sortzen dira. Proiektu ezberdin guzti horietan, egon zen bat agian son handia eukizuena duela paretxo bat urte, izan zena lehenengo antzerkia antolatu zenutena, zorioneko izeneko antzerki bat izan zen, eta, lehenengo galdetuko dizut nola hasi zen antzerki hori, eta gero sartuko gara pixkanaka barri. Azkenian bai izan zen antzerkia sortu nahi genuen, ez? Eta alik eta modu profesionalenian, ez? Ontzedin jantzitegi arduradun bat, estenografia arduradun bat, zuzendari bat pixka bat guztiak koordinatuko zuna, ez? Eta pixka bat eskaini plaza hori herriko gazteei, ez? Inoiz ez zunak imaginatuko bere burua antzazlan profesional batean, nola biztitu altzun hori gertuenen, ez? Eta hortikan sortu zen pixka bat zorioneko proiektua. Antzerki horrek bazaukan berezitasun bat, ez agian inoiz holtza gainean egon gabeko jendea ere sartu zen utela bertan. Eta hemen dugu bat onduan. Holtzan ibilia zen, baina...
Kastolanta, hola. Bino, bai, izan duzen oso proiektu gaia, zeuden pare bat profesional hortara dedikatzen diela, o dedikatuko diela, eta gero ginen batzuk, pues, inoiz ez ginela jarri hor gainean, igual txikitan antzerkiain bai, beste batzuk inoiz inetzutenak, orduan oso gai ondu zen elkarren artean elikatzia, eta elkarren gandik pila bat ikasi genulako, eta, bueno, denak azkenin oi hartzuara ginen, eta ez genuen uste igual gure artean olako ekipo talde guaia sortuko zenikan, eta oso politxa izan duzen. Hasi zineten, lehenengo testua idazten, gero antzezleak topatu, eta entxegu artean jarri zen dituzten sarrerak salgai, eta sarrera horiekin ze pasa zen. Jo, egan ez, pixat, egia da gero, trampa dakala ez, herriko jendia irrika bizizteon, udalako promozioa intzuten hemen taldekideek oi hartzun guztian, orduan, oi hartzungo jende asko burbildu zen holtzara, antzokira, eta bai, bete genuen, bi aldiz antzokila, gustura hondiz, bai. Landetxe beteta ikusi zen egun hoietan, eta hainbesteko sona eukizun, azkenean proiektu hau ez dugu aipatu, baina bi egunetan uste dut ikusteko aukera egontzela, eta gero etzen gehiago ikusi, baina bai eskatu zela jendearen gandik ez, proiektua berriro ikusi nahi zela. Bai, euki genuen hor aberratea herritik edo ez, beste nun baita eraman, bai, edo ez, bino logistikoki etzen posible, eta hortxe gelitu zen. Bueno, urren gortean genuen berriro, udaran, uztaian eskaini genuen berriro, eta berriro soldauten genuen. Bino, bai, izan duzen breve, pero intenso. Azkenian gogorra da distribuzio lana, ez? Antzeslan bat, pena da, askotan sortzen da, eta bertan gelditzen da, ez? Eta azkenian, bai orgasmo da hola, alako limbo batian, ez? Ez da talde amateur bat, baina ez da talde profesional bat, orduan erdibideko horretan, karo ezin du zirkuitu profesionalera gehitu, eta amateur zirkuituak ere ez daude, ez da, orain hasi dira saretzen uste dut, amateur talde batzuk, sare hori existitu dadin, baina bai egia da nahiko zaila dela, banaketa lan hori. Antzerkian eukizen uten arrakasta, tartean ere kabareta izan zen dituzten beste proiektu batzuk, eta hainbesteko arrakasta ikusita gero ikusi zenuten beharra zegoela beste antzerki bat egiteko, edo lehenagotik argi zen eukaten beste antzerki bat egingo zenutela. Barkatu nire estarria. Zibilizia parrandan. Egia esan ostegunia, minozke. Epa! Ostra! Adina. Ostuna astelena da gaur, Nizun adina galdetune, baina ostunetik astelena irauten duten ajeak, igual begiratzeko modukoak dira. Bai, eskerrik asko. Begiratuko dut. Nahi balin maezu, 12etan saio bukatzen dugu eta terapien dezakegula, talde terapia. Zemen zu bezala pixkat behar luketena baino aje luzeagoa duten pertsonak badaude. Bai, pues interesatzen hau ez da broma, Oraintxe ajez hitz egiten hemen mailazpian urte pilo bat erori zezkio jendeari. Bai. Bueno, eta zuri, erori zezkizu, Beraz, 12etan terapia, jarrai ezagun. Hori, antzerkia ikusi zenuten garbi beste bat egin nahi zenutela. Bai, hor, momento peloteo, baina eske peloteo super sinceroa da, oi hartzengo udala da, guztia bultzatu duna, ez, eta beak ematen digun babes, bai, ekonomikoa eta azpiegitura aldetikan, eske ezinbestekoa da. Ze nik ekoizle bezala, askotan ibiltzen azten ez orgasmon, nik ezin badut eskaini zerbait, jendia lanera behartzia, ordainpeko zerbait gabe ez, gogorra da. Ordun bai horrez ezinbestekoa dela udalaren rola, eta ordun udalari esker, urteko egitarau bat sortzeko erraztasun auki genuen, eta ordun bai egia da ikusi genula funtzionatu zula zorionekok, eta esan genuen, ordun berriro imerko dugu ez, beste produkziotxo bat edo, herrian. Gero pixka bat sartuko gara beranduago noraino iritsi den bigarren antzerki hori, baina lehenengo antzerki horretaz hitz egin nahiko nuke, ze Julieta eta Romeo izena du antzerkiak, nondik hasi zen hau idazten? Eske politia da historioa berez, Bai, gauza da, nire lehengusua ezkondu zela Italian, eta junintzen Veronara. Verona da Italiako hiri bat, eta han, justo, gertatzen da Shakespearen Romeo eta Julieta obra. Claro, bueltatu nintzen, eta buruanekan, horra bat inbernula, buruanekan, fuente obejuna nahi nula euskeraz, pixkat arditurri, ideia asko nitunez. Bino batean sanun, Julieta eta Romeo, irun adaptazioa biegunetan, eta gero ja forma hartzen juntzen batez eren txegutan, eta hortikan sortu zen ideia, Veronatik.
Eta, bueno, edo nork entzungo lukena, Julieta eta Romeo, bueno, azkenean badakigu historia pixka bat nolakoa den, baina, bueno, gurera ekarretako antzerkia da, ez? Ze ikusi dezakegu Julieta eta Romeon. Bai, guztiz. Nega zerbait kontatu gola, ja. Ez que zure obra da, Luis. Segi lasai. Ez, baina azkenean, nik uste denak ere gutxi gora bera sartu gara, ez, iruditeri horretan, minon bai, ez nun Romeo eta Julieta klasiko bat irudikatu nahi, ez, ni ustez beharrezkoa da publikoak sentitzia gertu, ez, Romeo eta Julieta hori, eta ikustiaz, bale, zer da, guretzat, ez, oihartzungo batentzat Romeo eta Julieta, ze izango litzateke? Bi familia konfrontatu, kasu honetan ideologiagatik izango litzatekena, ez, ezker euskaldun familia bat, eta euskuin espainol familia bat elkarren aurka daude, Capuleto eta Montesquieu. Mugan bugara eraman dituzu. Hoi da, estremota, bai. Batematek esan zian, ze batzuin alderantziz, euskaldunak eskuindarrak eta espainolak, bueno, nik uste dute interesgarriago iten zitzaitela hola itia, bai. Eta 85. urtea eraman genuen, trantsiziora, justo piti eta sarrik eskapo egiten duten gara jortara, zehazki, eta hortxe kolokatzen dugu, bai. Dena humoretik egindako antzerkia da, bai hau eta bai zorioneko, nola bizitzen dira entsaioak, hainbeste para artean, ze nik antzerkia ikusita gero, jakin nahiko nuke ensaio horiek nolakoak dira. Pues, ezin da, parra aguantatu. Nik dakat ikusi aurra, ensaio indugun guztitan, eta bainikan parra eskapatzen hau, txiste berdinakin. Ez que, komedia total, nehar malkotan, eta gero ensaio bakoitzean Luiseri okurritzen dizkio gauzak, sartzen baldin badugu hau, eta orduan beti gauzak gehiago sartuz, parra ezin aguantatu. Ni behin gotzenaz, agobiatu nintzela, izan duzen Julieta eta Romeo estrenatu, baina aste baldenago, pase bat ingenun, eta, klaro, denak parez lertzen, baina, eten gabe eta sanuna, ezin du izan. Imposiblia da, gero egia da guk barrutikan, klaro, gauzak gehiago egiten digutela grazia, ez ulertzen dugu beto obra, baina agobiatu nintzen, pentsatu zori, ezin du izan obra batek demo guztian parez, arna sartu berdu publikoak, ez? Narrazioaren aria galduko dute. Claro, importantea da historioa, kontatzen nahi gana, ezin duen dena jajaja izan, ez? Izan duzen. Bueno, kezka duina da, edukiteko, kezkatzen nau, barre egitea publikoak, hori normalan kontrakoa izaten da. Raiada, raiatu nintzen, serio, bai. Eta, Olaia, hau izan zen zure bigarren antzerkia, iaz lehenengoa eginta gero, duela 2 urte, iaz estrenatu zenuten Julieta eta Romeo, ja ezberdin zinen holtza gainean, bazen euskan adidez, gomendioak emateko berriak ziren, antzerki honetan ere, jende berria izan zenuten. Bai, zirrara berdin-berdina, azkenin bi obra desberdintzien, eta herrian itia, bada ardura punto bat bai, esaten saldu itxugu denak, sarrera guztiak, aber zeiten dugun. Bino ez, gusto-gustoa, eta gomendioak nik uste dena genitula denantzako. Ze, ni bezala bazon beste jende bat bai zorioneko tizetorrena, eta jende berriak bai bazitu. Gomendioak denan artean nik uste ongin genula. Eta bukatu zenean 2 egunetako antzerki hori, hau ere 2 egunez egin zenuten, holtzatik jeisterako momentuan herritik ze jaso zenuten, ze esan zizuten? Zorion pila bat mantizkiguten, urrengo urtean ere bai egiteko asmoa, eta kristonparrak entzituztela, dena feedback oso positiboak. Eta guztia esaten ari gara, denak Oiartzorrak taldean, badira agian holtzatik kanpo Oiartzorrak ez diren batzuk laguntzen ari ditu direnak eta lanean aritu direnak, Oiartzunen egindako obra, Oiartzunen estrenatu eta bukatutakoak, Oiartzungo udalak lagunduta, Oiartzorra izan gabe ere uler daitezke txisteak. Bai. Oiartzorraka, Oiartzorregiak batzutan, justo obra bai egia da gaina, jarri genula premisa bezala hoi. Ez dela Oiartzunen. Hau dela Euskal Herriko edozein herri, beraz edozein euskaldunek ulertu berko lukela. Zorionekon baiz tegon txiste internoren bat, arragua auzuakin pixka sartzen ga Oiartzunen, merezita, ez? Pixka bai. Bino nahi. Bada agurtzen dut orain, ezin bada ez dugu eginen, baina geuk esan da. Eta esan dugu antzerki hau iritsi dela, puntu ezberdin batera, ze zorioneku Oiartzunen gelditu zen, baina Julieta eta Romeo Oiartzundik aterako da, ezta? Bai,
aurreko urtean, pues hoi justo bukatuta gero, esan genuen altzerki hau bai atein berda, eta Donostiko gazte antzerki topaketa, gazte antzerki topaketara aurkeztu ga, ekainak 11ean dakagu bolua, eta aber zeatetzen den. Suposatzen dut nik Luis ezagututa, badabilela webgunean sartzen egunean 8 aldiz. 8 gutxi da. Ikusteko sarrerak nola doazen geisten. Esango nuke 500 pertsonako aforoa daukala gutxi gora bera. Kalkulatuta dituzu zenbat dauden oraindik saldu gabe? Uztan aztu mobila betzen eskapuntatuta da. Ikusten. Dozte, 480, dozte, Vale. batzuk daude blokeatuta ikusmen murritzagatik, blokeatzen dira. Eta gaur goizean behitu dut, okerezanoz, sarreren 163 ondo salduta, vale? Eta, bai, dozte, 352 salduta daude. Orduan, kontuz. Vale, Zenbatero begiratzen duzu? Depende eguna. Mhm. 5 minututik behin edo 10. Ez da, broma da, mesedez, Ni horre- Broma da orduro. Ni horrela Gehiago egon ez. Bueno, ni horrela egon nitzake, Bai. Claro, es Ni egon nitzake. Bi gehiago. Bai. Bai. Eskinekoak saldu dira. Bai. Hadu bere... Eta gazte orduritzen, bizibilia etxarreko batzuk saldu dira, igual pixkat moldatu imardeu, eta zea. Hoi da, pixkat horre. Beraz, oi hartzungo antzerkia bera, ikusiko du Donostiako antzokizarrean, nik jakiteko gaur goizean puntuka kontatzen aritu naiz ere, Hala. 120 besaulki kontatu ditut, uste dut, oraindik libre daudenak. Beraz, zer esango zeniekete orain entzuten ari direni antzerki hau ikustera bultzatzeko. Zer ikusiko dute edo zer tira beharko lieke? Animatzeko, pasatuko dutela 70 minutu dira uste dut, 70 minutuak ez badia, 78 parrez lehertzen pasatuko dute. Da historia bat ikusteko, nik uste, aparte komediatikan, pues, Euskal Herria bizitu duna etorri ikustea. Itzi gabe, etorri ikustea. Bai, eta, nik egia esan asko posten hau, Oiartzuarrak berriro errepikatze horrek ez. Bino nahiko nuke Oiartzuarra ez den norbait ikustea etortzia. Batez ere, eta ezagutzen ezaitu norbait. Ze egia da, ikusle nahiko subjektiboa izan dugula, eta dut gogoa ere, beste ikusle mota horren iritzia jakitekoa. Ordun, etorta deia mesedez, Oiartzungoa ez den jendia baita, eta itxoin bukaeran, antzoki bukaeran, nerekin hitz egiteko. Ze gogoa dakate iritzi ezberdinak jasotzeko. Eta bai, eta ez dugu esan markatu, lezton ere egiteko asmoa dakagu irailan. Beranduago, sare sozialetan eta barre esango dugu. Baina hori, bai. Eta, esan dutez, elkarrizketa guztian zehar, orgasmok badituela beste proiektu batzuk, eta Laister ere beste bat gertatuko da. Orgasmok duela 3 urte ez banago oker, hasi zuen bidea film laburrak egitetik, eta film labur lehiaketa bat ere antolatzetik. Zergatik hasi zen film labur lehiaketa antolatzen orgasmo? Zer ikusi zen? Hasierako impultsua izan zen, Oiartzunen zinea berda. Ez azkenian zinea bai da disiplina bat, baliabide aldetikan asko exigitzen duna, ez? Antzeslan batzuk montatu dezakezu, entxegu espazio batean, oso gauza gutxikin, minon zinean bai behar dituzula baliabideak, lantalde handi bat, koordinazio handi bat, ez? Eta orduan pixka bat helburu horrekin sortu zen. 7. arte horrei ere bere espazio bat ematean helburuakin. Eta aurtengo jaialdia ekainaren 8an okerez banago ospatuko da, nola doaz antolaketa guztiak eta prestaketak? Bai, esan behar dugu hasieran ekaina 7 zela, mobilizazio nazionala zola eta esan genuen, hau ezin dugu kontraprogramatu, eta horrexegatik erabaki genuen ekainak 8 aldatzea, ez? Eta, bai esan, prestaketak ondo duazela, lehiaketa bat da azkenean ez, Oiartzungo gazte sortzaileek bai egiten dugu gure produkzio bat, aurten Olaia aktore bezala ere izan dugu bertan, eta horrez gain, egiten dena da lehiaketa bat kanpoko film laburrekin, ez? Herriko produkzioak ez du bertan parte hartzen, ez delako justua, baina hori kanpokoek lehiatzen dute. Eta helburu azkenean hori da, gazte zinemagile hoiei ere, plaza bat eskaintzea, festival bat eskaintzea, ez, behaien lanak aurkezteko. Ze azkenean, zinea, esan dugun bezala, ez da gauza raix bat eta ez der jakin gabe, lehenengo proiektu batek agian ezin dezak eduki egundoko kalitatea, ez, orduan bai egia, helburua hori dela. Gazte zinemagile hasi berri hoiei ere, festival bat eskaintzea, ez, gazte sortzailei zuzenduta, eta batez ere zuzendari gaztei zuzenduta.
Lanak aurkeztuta daude suposatzen dut dagoeneko, tartea badago oraindik aurkezteko, batez ere entzuten ari den norbaitek aurkeztu nahiko balu bere proiektua. EPEA jada itxita dago, orduan ezingo da, tamalez gehiago hartu, ezingo ditugu gehiago hartu. Baina hurrengo urteako, zabalik egongo da EPEA, 2025 eta 2026ko film laburrak jasotzeko. Aipatu duzu, aurtengo film laburra grabatzen ere aritu zeatela, nola junda antzerkia pasatzea, ez da berdina holtza batetik kamera aurrera pasatzea. Pues ni beti antzerki munduan ibili izan dunaz, orduan bazen arraruan eretzako kamera baten aurrian jartzea, eta moztu eta argia eta bain ezakiz eta ni leheno zen zote gaizkiten bazen un improvisatuta aurrea. Orduan bai arrarua, minun guztua ondunaz ere bai. Izan da, grabaketak betiko izeko ordu txikitaren txugu, orduan arpegiak ezak nolakoak izango diet. Bino oso guztua ondunaz, bai. Pixkat bukatzen ari gea, baina bai komentatu nahi dizuet hemen guk txata daukagu. Eta pertsona bat pixkatxo bat moskeatu da. Batez ere Luisekin. Arraguako. Exactamente. Kontuz arraguarekin, txukunak geata, komentatzen du indiok, eta mehatxu bat agian arraguakoak itxoingo zaitugu kanpoan, Luis. Antzoki kanpoan. Gaina arraguan do hor. Kola bat sortzen da, hori da, ideala asaltatzeko norbait, peligrosua da arragua, hor, semaforo bat du kriminala, bazpare gaurko gona zanderitik nik uste. Eta, June, hemen zuzendu zaitu, txukunak ez, txungoak. Txungoak? Hala, nik txukunak irakurri. Nik ere txukunak iritu zaite. Mehatxo erreala, orduan, ostras. Orduan, mehatxo erreala da. Nik bazpare antzokitik ateratzen zeanean, begiratu ondo, norbaitik kolore horia daukan gainean. Eta badakizu arraguako kolorea horia dela, ez gerturatu. Kontuz urrengo astean arraguako jaia diela, ez azaldu. Ostras, bazpare igual egoinen gelitukona. Nola gauden. Baina bai, bukatze aldera, bai galdetu nahi nizuela, jake biak hemen zaudeten, eta biak orgasmoko bileretan egoten zaudeten, aurten egongo da antzerkirik? Antzerki berririk? Egongo da, antzerki berri bat, bai, eta aurreratuko dut gaia ere zen izango den, ziurrenik aurten hitz egingo dugu testamentuan inguruan, pixat materialismo horren inguruan ez, nola askotan, itxutzen gan gauza batekin, eta bizitza bukatzea digula, cariño, sin más. Ordu bai, pixat horren inguruan ausartuko dugu, eta oendikan ideia ez da garatuta, baina, hori izango da gaia. Olaiaz, azkeneko galdera zuri botako dizut. Ezakit, kanpoko antzeslerik onartuko duzuen, baina behintzat oihartzuarrak entzuten ari badira. Zeinei egingo zenioke gomendioa, edo ze gomendio egingo zenioke pertsona batei, tirako zenuke antzerkian parte hartzera? Bai, gogoa bali madakazut eta lotxa pizkatola gutxi, parte hartu, hurbildu Luisen gana parrandan, Luisek apuntatuko duzuen izena. Parrandatik kanpore bai. Bai, parrandan erreizago da. Baina, kontuan izan da, Luisen parranda osteak bi hemisferio dituela. Lehenengo 3 egunak gaizki, da gero ja rekuperatzen da, bigarren, asteazkenetik ostirale harrapatu arrozu, Luis. Hoi da, parranda bat baldin bado, 4 egunetara idatzi. Hori da, Eta animatu, esperientzi bezala bikaina da, eta osongi pasten da. Olaia eta Luis eskerrik asko guztia kontatzeagatik eta izango gara zuen, sare begira ikusteko nola da joan Antzokizarreko antzerkia. Eskerrik asko, Jone. Parean eseri zaidan eska horrek ez daki. Berak daraman jertxea erantziniola beste bati. Barrurantz begiratzen du berak leiotik. Alako kotxe gorri baten maitatu zuen aspaldi. Kotxe gorrikoak ikusi du kalea gurutzatzen. Bihotzak salto egin dio, giratu da eskerrak bera ez den. Ez dena bada beste norbaitentzat, norbait ordea. Nahi gabe ukitzen diogu elkarri efemeridea.
direlako, norberak bakarrik minez ospatzen ditugulako. Ez gaude gunkarietan, tabernan, autobusetan gaude. Talkarri ukitzen diogu efemeridea nahi gabe. Efemeridea gugan zauriak direlako, norberak bakarrik minez. Goizeko 11:33 minutu eta bagoaz aurrera, segituan, alaia dik edo auskalo nola auskatuko dugun inoiz ondo bere abizena, gure izango dugu eta hausnartu behar duelako, zapalkuntza eta euskal musikaren giroan edo, berak azalduko dizue segituan. Efemeridea nahi gabe. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Eta bagoaz aurrera 11:34 minutu ditugune honetan, alaia Dika Santosekin urrengo minutuak egitera eta berarekin behar bezala hausnartzera, hemen zuekin bigarren kafean. Dira egunon berriro, alaia, eta, bueno, hola izan zenez, aurreko ostiralean esan genion alaiari reportaje bat prestatu behar duzu. Hori da. Gaia zuk aukeratu. Zuk aukeratu. Aukera zezakeen bere herriko festen inguruan aritzea, aukera zezakeen Bienako kafearen inguruan hitz egitea, edo aukera zezakeen Euskal Herrian zapalkuntza historikoa eta musikaren arteko erreportaje komplexu bat prestatzea, eta hirugarren aukeratu du. Konta eguzu, nondik nora hariko gara horrengo minutuetan? Zapalkuntza Euskal Herrian eta Euskal musika eta ni bizitu dena eta hori. Oso ondo. Lehenengo testuburu pixka bat jarriko dugu. Hau da, zapalkuntza diogunean zer esan nahi dugun? Vale. Bota. Bai, zapalkuntza kasu honetan, Euskal Herrian, esan nahi du herriaren autodeterminazio eskubidearen okazioa, eta hizkuntza eta kultura propioaren debekua edo murrizketa, errepresio politikoa eta poliziala, eta erabaki politiko eta ekonomikoetan menpeko tasuna estatu zentralekiko Espainia eta Frantzia. Ados, beraz, zapalkuntza kokatu dugu, eta gure zapalkuntza bereziki ipar eta Ego Euskal Herrian, Frantziar eta Espainiar estatuaren bidez izan zaizkigula. Mugarri historiko batzuk ere badaude, nolabait zapalkuntza honetan alaia. Bai, 1512 urtean Nafarroaren konkista eta 1829 foruen abolizioa, eta frankismoa 1926, hori bukatu da 1975, eta gaur egun Euskal Herria 7 zatitan banatuta dago, eta erabateko autodeterminazioa okatua dago, naiz eta sektore handi batek aldarrikatzen duen. Orduan ari gara hizketan, hau gure entzuleek badakite, mende luzeko zapalkuntza batetaz ari garela, urteak eta urteak, eta zapalkuntza horrek eragina izan duela
zentzu askotan, ez? Militarra, juridikoa, linguistikoa, ekonomikoa, baina gaur interesatzen zaiguna da kulturala. Bai. Guk musika hartu nahi dugu horrela aitzaki bezala, eta horixe, zapalkuntza horrek, bueno, intentsitate handia izan duela, ez da? Bai. Adibidez, mila beregatzion da irurgeiko hamarkadan, hasi da musika erresistentziaren forma bezala, batez ere Euskal Herrian, Mikel Arboa kortatu, Negu Horiak eta horrelako taldeak, oso garrantzitsua bihurtu ziren, bai. Eta beti zen oso garrantzitsua eta oraindikan oso garrantzitsua dago, da. Eta, bai, horixe. Zuk entzuten dituzunen artean badago Ez Toka Amairu? Edo, badakigu zuri talde modernoa gustatzen zaizkizula, baina Ez Toka Amairu entzundakoa zara? Bai. Eta ez bakarik oraingo musika, baina lehengo musika ere bai, asko entzuten nago, orduan generalian euskal musika, bai. Tabernan daude, ama alaba jokoa, aita semeak tabernan daude, ama alaba jokoa. Tira, beraz, askatasunaren inguruan ari gara hausnartzen, eta nolabait askatasuna, definitzea zaila da, baina badaude askatasunaren inguruan oinarrizko ikuspegi batzuk edo, alaia, definitu nahi dituzunek. Txain piskat. Bai, badago askatasunaren galdera oso sakona da, oso zaila, esateko zer den askatasuna, baina daude ikuspegi batzuk direla adibidez askatasun negatiboa, bai, bestek oztopatzen ez zaituztenean zaren moduan, izatea eta nahi duzun moduan jardutea, edo askatasun positiboa, zure bizitza autonomikoki eta ardurazki datzeko gaitasuna, eta bai, aske izatea bada, adibidez, zure identitatea eta balioak askatasunez adieraztea. Bai, eta askatasuna ez da beti egoera objektiboa. Batzuetan da norbait fisikoki libre izan daiteke, baina buruz edo emozionalki preso. Eta beste bat kanpo oztopo askorekin bizi daiteke, baina interiorki libre sentitu. Zure iruditzen zaizu askatasuna zuk eta agian zure ikaskidek, batxilergoko ikaslek desberdin ulertzen duzuela? Bai. Beraiek ez dute ulertzen, eske beraiek adibidez, ni nire amaren gandik daukat konexioa Euskal Herriakin, baina beraiek ez daukate konexioa hori edo horrelako modu bat. Orduan ez dute askatasuna badaukasunean ez duzu pentsatzen zer den aske izatea. Eta zergatik den garantzitsua. Eske ja daukazu, orduan ez duzu lertzen zergatik beste jendia ez daukatena behar duen askatasuna hori. Beraz, zuri nolabait askatasunaren inguruan hausnartzeko, austriar izan da, euskal realitateak eta euskal musikak baldintzatu zaitu edo bintzat eman dizkizu lanabez erraminta batzuk ez? Bai. Askatasunaren inguruan hausnartzeko. Bai. Bueno, abiatu gara ez, 60ko hamarkadatik, Ez Toka Amairu aipatu dugu, baina bueno, hortik aurreare nolabait protesta kantak eta agertzen badoaz 60ko hamarkada horretan. Nahiz eta protagonista batzuk zeharka errepikatzen doazen, Laboaren presentzia Ez Toka Amairutik, Benitorena, hor daude, hasten dira agertzen beste figura batzuk, ez? Ruper Ordorika, Imanol Arzabal, hor badaude beste figura batzuk, eta beste akaso kantatzeko modua dago alaia. Bai,
noski, eta askotan horrelako musika borrokatzeko, askotan pixkat ez da momentuan ikusten dela oso borrokatzailea musika hori, adibidez txori da berez txori baten historia, baina guk ulertzen dugu dela Euskal Herriari buruz, eta horrelako musika badago adibidez. Bai. Nolabait 80ko hamarkadan ere, beste estilo bat eta edo hitz egiten dugu, hor rock radikal basko delako hori, punkaren agerpena. Hemen ja protagonistak aldatzen doaz, alaia, eta hor pisu handi hartzen du Fermin Muguruzaren figurak, eta bere bertxio ezberdinek. Bide batez, ikusi dezute Fermin Muguruzaren asteburu hontako txioa, eta nola egin den famatu? Sare sozialetan? Bai. Kexa bat adierazi zuen, bustet Vox alderdiko kide batek Muguruzaren kontzertua zela eta orduan bideo bat egin zuten esanez, emakumearen izena ez dakit Marta G. Garrido hori da, bai, Meridako udalean Voxeko ordezkaria eta berak bideo bat egin zen esanez, Meridan Fermin Muguruza kontzertua eskaini behartzuela, eta hori ez zela onargarria gizon hau etako kolaboratzailea delako. Eta ordan ezin dela onartu, eta ordan hartzen zuen Fermin Muguruzaren kontzertuko kartela, eta puskatu egiten zuen, eta Fermin Muguruzak, nik bideo hori ikusi nuen, Fermin Muguruzak txokatu zuelako, eta esaten zuen, eskertzen zuela, ze sold out egin zuten. Sekulako promoa egin ziola Voxeko emakume honek, eta Meridan sekulako akelarre antifasista egin zutela, eta sold out egin da horrela, promoa egin da, eskertzen zuela, iasan, crack bat Fermin marketingaren ikuspegitik. Fermin beti izan da marketingaren crack bat, kontua da, egin kraka dela kolaboratzaileak eskuin muturrean topatu dituela orain, Hori da, bai. Markatu kontatu behar nuen, ze arkinen aipatzen 80ko hamarkadatik aurrera rock radikal basko eta punk mugimendua, eta bideoa etorri zait. Denak paperetan daude, zu atrapatu arde, ikurrez madarikatua, ez duzu inoiz ezer ulertuko, zuretzat kalean gertatzen dena, beti besten arazoak dira. Tira labur bilduz, alaia. 70ko hamarkadan hasi zen, Euskal Abertzaletasunaren musika agertzen, pixkate kanta herrikoietik abiatuta edo, giro erradikala hoetara edo. Hemen galdera badago erantzuteko, batez ere, zure kasuan aipatu bezala, zu austriarra zara, 17 urte dituzu, hemen aipatzen ari garen musika mugimendu gehienak gerora ezagutu dituzu. Zergatik da euskal musika garrantzitsua esparroetan eta zapalkuntzaren inguruan hausnartzen ari garen honetan? Hizkuntzaren transmisioarako eta erabilerarako tresna bat dela, eta euskara bizirik mantentzeko funtsezkoa da, musika da egunerokoan entzuten eta erabiltzen den komunikazio formarik indartsuenetako bat, eta gazteek musika bidez ikasten dute euskara, edo praktikan jartzen dute askotan eskolatik agago. Euskarazko musika entzutea eta sortzea motivazio lingistikoa da. Euskara, cool. Cool, bai. Bizi eta erabilgarri bihurtzen delako. Eta kultura bizia gazteko eta berritzeko bide delako,
musika ez da tradizioaren transmisio hutsa, kultura berritzen eta egokitzen laguntzen du belaunaldi berrien gustuetara. Herri musika adibidez trikitisa edo bertsolaritza eta genero garaikideak rap, rock, reggaeton eta trap euskaraz sortzen dira gaur egun. Horrek adierazten du euskal kultura ez dela fosila, baizik eta evolutiboa eta bizia. Bai. Basorik gabenean, zuak ortuan, todenak isilik. Eta adibidez, ere mundura zabaltzeko bide bat da. Musika da mugak gainditzeko tresna indartsuena. Euskarazko musika atzerrian entzun daiteke eta horrek hizkuntza eta herria ikusgarri egiten ditu. Bai. Solasteko beharra badago, badakidan arren Hortxari gara, Alaia Bikorekin, hausnartzen nolabait musikak, euskal musikak zehatzago, izan duen garrantziaz, ez? Abiatu gara zapalkuntzatik, pixkat gaur egun akaso musika sorkuntza urrundu da pixka bat, ez? Euskal Herriaren zapalkuntzatik, nahiz eta badagoen oraindik, ez? Gai honi helduta kantatzen duenik, baina ala eta guztiz ere, mantentzen du nolabait musikak alako jarrera politiko bat hizkuntza minorizatu batean egiten den heinean, ez? Eta zuri esaterako, esan da bezala, urruntasunetik eta eman dizu aukera, aipatzen ari zaren, ezaugarri batzuk edo betetzeko, ez? Asteko transmisioan, zure kasuan amak erakutsi dizu euskera, baina akaso musikaren ausentzian, zaiagoa litzeizuke, ez? Nolabait harreman hori, mundu ikuskera hori eta errealitate nazional hori irudikatzea ere, ez? Alaia, hori, pentsatzen dut ere pixo asko izan duela. Bai. Eta niretzako oso garrantzitsua da euskaraz egitea, etxian edo ez dakit nun nagoen, baina beti euskaraz mantentzea eta nire familiakin, eta adibidez euskal musika entzuteagatik ere normalizatzen du niretzako euskaraz entzutea egunero eta orduan egitea ere bai nire amatxokin edo aizpakin edo horrela. Orduan bai eta normalian bienan aldemanez egiten dut, orduan ez daukan asko ohitura euskaraz egiteko. Eske ez nuen ere ondo lertzen, zergatik egin behar dut bienan euskaraz, baina bai orain egiten nago geroz eta gehiago, eta bai gustatzen zait asko. Zortzi minutu gerdiko 12etarako eta uste dut aukera izango dugula oraindik Alaia Bikerekin zertxo bait hausnartzen jarraitzeko. Zeduk aipatzen duzu zapalkuntza, aipatu duzu euskal musika 60ko hamarkadatik, gaur eguneraino ere, gara, jaro eta joera igaro dituen, baina pentsatzen dut, zuri bienan Euskal Herria zer den edo Euskara zer den azaltzea bezain zaila, akaso egin zizula momentu batutan abertzaletasuna azaltzea. Ze herri hegemoniko bati azaltzea zer den abertzaletasuna Euskal Herrian zaila da, ez? Bai, jende asko beti esaten dit radikala naizela edo horrelako gauzak, eta ni gelditzen naiz horrela
flipatua, eske bakarrik pentsatzen dut, herri bat aske izan behar dela, eta jendia esaten dit, zu radikala zara, zu hori zara, eta ni eritzen naiz horrela, baina nola da hori posible? Bai. Denok ez dugu berdin kontatzen historia zaila da ulertzen. Beraz, Alaia, batzutan Euskal Herrian egoteak ematen dizu, ez da egite, kokatuago edo egoteko aukera ere, ez? Bai. Pitzatzen hemen zure inguruak edo, erresago ulertzen duela buruan dituzun ideia guztiek, Ana Austrian ulertzen dizutena baino, ez? Hori bada ere nolabait arnaz gune Euskal Herria etorri eta buruan dituzun ideia horiek nolabait ulertuko dituen jendearekin egote, ez? Bai. Eta adibidez nire aitona ezin du ondo euskaraz hitz egin, eske leno zigortu zuten berari. Orduan nire amonakin normalian beti gaztelania egiten du, eta nik etortzen naizenean egin behar du euskeraz, eta hori zaila da beretzako, baina saiatzen ari da, eta nire amona ere berez euskalduna da, baina beti aitonakin gaztelaniaz, eta hori ere beretzako bera, ezakit, triste dago horregatik, euskera geroz eta gehiago astu egiten zaio. Orduan, bai, pozik daude, nik etortzen naizenean, eske nerekin egin behar dute euskeraz, eta bai, nik beti esaten dut, nik ezin dut gaztelaniaz, eta jendea gelditzen da horrela. Baina nola da hori posible? Eta euskeraz bai edo nola, eta ni, bai. Zigabe utzitako une bakoitzari. Entzuleo joan den astean aurkeztu genizuen, kontatu genizuen, aste honetan zehar gonbidatu berezi bat, bidelagun berezi bat izango genuela gurekin, Alaia Vic Santos, nik uste dut astea bukatzerako saiat ondo ahoskatzen ikasiko dudela bere lehen abizen hori, Alaia austiarra da, bienan jaioa, ama errenteriarra du, euskaraz daki, zeze? Lehen abizena gustatzen nabardura. Ez baineten kontratu arazoa lehenengo abizenarekin daukatzen. Ez Santosekin, Ez dutela sekula. Eta beraz, bere batxillergo edo batxillergo garaiko ikasketak egiten ari den honetan, 17 urte ditu, praktikaldi bat egin behar zuen. Eta, tira, paradoxak, eta bideak bide, bigarren kaforen laborategian bukatu du. Bai. Eta hemen gustora, arekin hausnartzen, ze... Eskerrak bigarren kafe izena duen irratxaiak, eta ez bigarren whiskia edo horrelako zerbait, Bia, gauzat esango izut, Alaia kafezalea da. Oso gaizki. Gaizki zerratik? 17 urte euskarako. Bueno, neska, horregatik. Gaztetxoa da kafe hartzeko. Kafea gustatzen zaio ez whiskia, goiuri. Bai. Ideak galdu ditugu lagun guztiei, gugatik dena eman dutenei, askatasun zuen. Alaia Vic Santos, agurtuko dugu gaurkoz. Esan daiteke hau izan dela egin duzun euskarazko lehen irrati erreportaje, Alaia? Edo inoiz horrelakorik egin duzu? Bai, lehenengoa. Euskalok duguin egoen. Oso dut nabaitu dela, baina berdin da. Ez, oso, ondo joan da. Eta guk beti kontatuko dugu, hola, Pulitzer sari bat irazten badu inoiz esango dugu praktika gurekin egin zituela june. Hori da. Seguro Pulitzer esen baino beto oskatuko duela.
Entzuleok baguk agurtu egingo zaituztegu segituan, 2 minutu pasatxo eguerdik 12etarako informazioaren txanda hemen, Alaia Bike Santos, datorren, bihar arte, adibidez. Vale. Junior Romatetik barguren, datorren astelener arte. Astelener arte. Goiuri Zeizarandia, zure bihar arte. Eta entzuleok zuek plazar baduzu egu bihar eguerdiko 12etan, ez eguerdiko 12etan agurtu egingo zaituztegu, baina goizeko 10:05 hemen izango gara zuekin kafea hartzeko prest eta bigarren kafea osatzeko prest. Orain informazioaren txanda, hementxe, naiz irratian. Hartu nauzu, hartu nauzu, hartu nauzu, hartu nauzu, gordin utzi nauzu, hotz eta ikaraz. Oska bat eta biak isildu gara, hartu nauzu, hartu nauzu, hartu nauzu, hartu nauzu, kondenatu nauzu, bizitzea. Erraietian zaitu, gordetaia da. Irakurri ezazu, nere azala, nere azala, nere azala, nere azala, nere azala. Keep calm and bigarren kafea.